Ba, beira, ni gogoratzen dut txikitan, izan nuela guztiok bezala suposatzen dut, magia borras kutxa, ezta? Eta kutxa horrekin, ni gogoratzen dut nola txikitan jolasten nuen, eta nolabait, barneko magiaren gustori piztu zitzaidan, ez? Edo txikitatik behintzat gustatu izan zait. Gero, osaba batek oparitu zidan, beste kutxa bat, ja, hobea, sana, tamarizek sinatzen zuen, ja, ez zan magia borras, era ja, magia tamariz, ja, ez dakit, beste nivel batekoa, oso errezak ziren, bertan agertzen ziren trukoak, baina nolabait horrek bultzatu ninduen. Eta magia niretzako ogibidea bada, baina nolabait esatearren da rutinatik ateratzea jendea. Niretzako oso lan polita da. Nire lana egiten dudalako besteak dibertitzeko, besteak entretenitzeko, nolabaiteko normaltasun egoera batetatik askatzea da magia, ez? Magia da arte bat. Artea dela nik ez du zalantzarik. Niretzako artea da hunkitzen duen edozer, hunkitu edo nolabait transmititzen duen edozer. Hau da, kuadro bat ikustean niri transmititu alditzeo zer, edo musika bat entzutean, pelikula bat ikustean. Orduan, nik uste magia badela arte bat. Magiak harritzen gaituelako. Orduan, harritzen gaituen unetik arte bat da. Magoak askotan ez dute truko hitza esaten. Hau da, publikoa normalean esaten du, zenbat truko egin dituzu. Magoak esaten du joko hitza, juego, ezta? Trukoa delako trampa. Trukoa da egiten dugun trampatxoa zeuek magia ikusteko. Orduan, magia existitu. Bueno, zeuek magia ikusten duzu, ikusleak magia ikusten du, nik trampak egin ditudalako.